erakoan eta buelta erakoan, bale? Zubali ere bai, venga, prest, ale! Zuban, salto, eta gero eman. Salto osoa, salto osoa eta gero eman. Salto, eta eman, hori da, oso ondo, bueltan ere bai. Baino, ala ere, bota behar den baloia den erdira. Erdira esan nahi du, behar duela hemen dikan baloia. Hemen dikan edo gundi, baino, marra horren nahi zigora behar. Bale? Nik aukeratu zentake, edo botatzen dio daren nahi, edo botatzen dio daren Mikeli, nik aukeratu zentake. Bale? Hori, zuzen izan behar du. Hau, orduan nik esaten dut, izango da. Jarriko dugu kodigo, nik esaten bade. Tapatu bela. Batu, Vale? Bai? Bai? Martutene, txuria, lareu. Bai? Hoi egingo dugu, lokaldi hori, Prest? Venga. Vale? Bai, erdira junta pasa. Bai, kasu. Baina, berak egin nola montan eta orduan. Bai? Hori egingo dugu, martutene, urdina, berreu. Bai? A ver? Vale? Horrela bat egin dut. Bai? Egin zaki berak ere, bai, Biek bitalde borrokatu ezakete baloi hori. Vale? Behin hartu zuenean, jolasten jarraitzen. Ulertu da? Bai? Egingo duguna da orain. Partidu egingo dugu. Eta partiduan hau ere egingo dugu. Algo sakea egingo dugu. Batera. Ondo, ondo. Bakarrik eta zita.
Juan! Este es San Juan, Juan. Fuera de juego, zer esaten zuen? Fuera de juego. Eta nun zaude zu orain bertan? Zer egin beharko duzu? Atzera joan, nora da atzera? Handa atzera atzerako? Jarriak. Zein jarri beharko duzu behar? Zein zu jarri beharko duzu behar? Hori guztiak, bai? Klaudia? Bai? Orduan, hori guztiak, zerateara, eta orain, erasoa behar txarrotea, hori entzuntzera, horazko eta noria, ezin dezue partea, erazeratik entzuntzera. Bale? Orduan orain, pasea eman dezakezu, eta jarraitu dugu horazko. Venga, hori. Claudia, baino. Mikel, hemendik aurrera, bale? Zuten. Esan diezu beraien? Bai? Besteak atera, nahi? Venga, prest? Ale! Esan behar ez dut, Ez dut, esan, venga? Ale, atera. Berriro, bestela. Atzerago, pixka bat atzerago. Estela ezin ditu, pasa. Baloia hemen atzerago. Bai, atzerago. Mikel, entu atzerago, venga. Sartu, orpokatu, eta molatu. Vale.